Korrika, zer den korrikaren etzat da Euskal Herrian den besta handienetariko bat, eta Euskararen alde egiten den ekimen potoloena, eta bakarra Euskal Herri guztia zeharkatzen duena. Korrika niretzako da, ja, 23. eta lehenengotikan honeraino ezagutu dudan Euskararen mobilizazioa handiena, orain arte. Herri honen eztarritik ateratako irrintzi bat. Hori da korrika. Lehenengua 1980an izan zen, 2 urtera berriz. Berriro bai. Eta ja orduan, jendien partizipazioa eta eskatzen zen, ez bakarrik AEKA organizazio bezala, ez da. Konturatzen genekoen, hau ez da behin egiteko, hau gelditzeko etorri da. Hau, urtean behin egingo da. Dirua ere bigarrezkoa zen. Eta inbentu hori nunbaitetik kopiatu zuten. Ez dakit nun bai, hori hemen asmatutako ez dago, aldi bakoitzean batzorde bat sortzen da. Eitzen da aurkezpena. Eta aurkezpena, dator jendia, nortzu batzen geha zer egingo dugu. Horrela, antolatu izan da. Lehen aldikoz nik parte hartzen dut korrikaren antolakuntzan, eta egia erran ez nakien soberan nola pasatzen zen, kanpotik ikusi baitut beti. Eta hor hartzen niz sekulako lana dela, animaleko lana, antolaketa izan korrikaren inguruan gertatzen diren ekimen guzien antolaketa eta horren koordinazioa, baina ibilbidea beraren antolaketa animaleko lana dela hartzen niz. Sasoi haura zan gau eskolak sortu zirena, ordurako ja Euskara batua alfabetatu ginen, eta ja genekigun aporra txekiten nahi erakusten hasten ginen, ez? Hainulako titulazio oraindik batzuk bai. Eta horrela, Franko hiltzan, eta mausgarrenian, eta ja ematen zuen aldaketa zetorrela, eta pilak ipini behar gendula, eta ja gauzak aldatu behar zirala, guk egin behar gendula. Korrika, nire ustetan oso garrantzitsua da, iruditzen zait psikologikoki ere, bai, Euskal Herria batu bezala egiten du, sentitzen geha batasun hortako parte, eta hizkuntza bide dela, ez? Eta, geografikastiko ere, bai. Didaktikoak ere badaude, eta eskoletan, errepasatzeko geografiare zoragarri matizue, birau. Rekorrido, hemendik ona, hau zen herri da nun dago, badakizu eura bestia ematen du aitzeki oso ona, errepasatzeko, iparraldia zer dana esplikatzeko. Hene ustez gazten lekoa biziki importantea da, eta azken finean guk dugu orain edo urrengo urteetan hartuko segida edo lekukoa hartuko Euskararen garapenean, Euskararen biziraupenean, eta Euskara irakasteko momentuan, beraz, gazteak inplikatzea korrikan importantea da eta behar berrezkoa ikusten dut. Nik oin ikusten dut oso organizatua, baina elegante eta ondo, eta prentsaurrekoak eta materiala, eta oso ondo. Hori nik uste dut, ikasita bezala dago, ohituta dago, eta sistematizatzen da, eta baina jende asko mugitzen du, herri bakoitzean ere furgonetia txoferrekin da bertako jendeekin. Eta nundi noa joan, zer kontatu, nortzu datozen, nor hartuko dugun, jendean aparte hartu nahi du, burrukan hauten dira berzenek egan behar duen. Hori, aldatu, nik uste dut bera aldatu dela. Etorri behar dela korrikan parte hartzera, izan laguntzaile izan ez ekimen puntualetan, edo jarenik korrika egitea bakarrik. Badira Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian soko hainitz, jende gutxi baden korrika egiten, eta hor parte hartzera bultzatuko nituzke gazte horiek, azkenean polita baita, goizeko 5etan edo gauean 6 pertsonarekin korrika egitea sentitzen da indar bat, eta Euskararen aldeko indar bat dela sentitzen da. Eta gero, dana zigon 2 prozeso paralelo, ez? Helduena eta eskolakoa. Eta hortan korrikak etorri da zoragarri, hor, danetako jendia, aurrak, helduak, hemenguak, hanguak, denok, korrika egitean zan bakarrik, etzako normalizatu arte segi beharko duke. Eskerrak eman nahi diet iparraldeko gaztiei. Gaztiei zela azterketak euskeraz izateko ari gen jotak lanian, eta benetan zorionak, apoiua eta elkartasuna eman.